etxera! Ibon, etxera! Ibon, etxera! Hitza edo bertzua, segit, emango dute? Bueno, bertzua bera jarriko ditu. Hau baizki, venga. Arratsaldeon, Iboni musu, goxo batekin batera, bere laugarren liburuakin, berriz horria bete da. Bere ahotsa letren bitartez, dugu entzuteko aukera, ondiok delitu ez ditugunez, arkatza eta papera, gure artean ez egon arren, badator gure artera, badator gure artera. Kilometroak bederatzien tapiku, baina kartzelak baditu mila, elkartasun zirrikitu, nahi dugu berak sentigaitzala, eta guk bera sentitu, ta baietz denok bere lan denen, irakurketan aritu, liburu gehiago baina etxean, idazten baldin baditu, idazten baldin baditu. Olerki eta letren bitartez, saltoa poesiara, ta oihartzuna entzun liteke, 1000 kilometrotara, gure aldetik hartu dezala, askatasun besarkada, ondo dakigun negua ilun, gogorra eta hotza da, baina ziur naiz udaberrian, berriro biziko gara, berriro biziko gara. Mitxel Zarazkera. Arratsaldeon guztioi, niretzako pozgarria da urtero etortzea azken urteetan Ibonen liburuak aurkeztera. Ataramine badakizue aurten lau liburu argitaratu ditugu, eta haien artean Ibonen azkena. Ibonen laugarrena da hau, 2011an argitaratu zuen Ametsen txokoan bizi naiz, eta gero 14an, 16an eta orain 17an beste liburu atera digu, eta hemendik aurrera ere badaukagu materiala beste bat argitaratzeko, eta guk esan genion, berak idazten zuen guztia argitaratzeko prest geundela, eta liburua egitearen kontuaz, aurten ere nahi izan genuen hasieran, pasen urtean egin genuen auzolan bat liburua montatzeko. Horrela egitea
planteatu genuen hasieran, gero pizka bat naztu gara maketazioarekin eta beste kontu batzukin, eta egin genuen, pasen urtean egin genuen enpresa anarkista bat Bilbon, Irrintzi imprentan, eta, bueno, imprenta hori egia esateko, ez dakit, taberna honen erdia baino gutxiago zan, 2 makina zituen, eta aurten esan ziguten makinak edo lekua aldatuta ezin zutela egin, baina bai joan zen urtean esan genuen auzolanean egin genula, eta azpimarratu nahi dut, guk eta batez ere Ibonen liburuak amin zozer baldin bada proiektu kolektibo bada, eta horren barruan bai azpimarratu nahi dut zuen guztien lana, ez bakarrik liburuak egiten, liburuak irakurtzen, eta Ibonekin daukagun eguneroko harreman hori hortik ere badator bere liburua. Ibonek zertaz idazten duen, nire ustez bere lehenengo bere kartzelak ekartzen dizkion oroitzapenak, ametsak, desioak, aldarketa hori guztiak bertzotan antolatzen ditu, eta bere bizitza hortik bideratzen du, kartzelan eraman duen borrokaren hildotik, kartzelan kokatu da, eta hori da berak gure bidaltzen eta egiten duen azken batean, eta argitaratzearen kontuan, guk esan diogulan argitaratuko diogula, baina berak idazten duela kartzelatik kalera ateratzen dugula. Ezin dugu esan presoak kaleratzen ditugula, bere lana kaleratzen dugu, eta nola bai esan dezakegu bera hurbildu egiten dugula, eta gure artera ekarri. Hurbiltze horretan, jakina ez dugu familiarren eta lagunen zama eta karga hori guztia arintzen, baina bai azpimarratu behar da, mundu afektibo horretan hurbiltzea, gurekin egotea, gu berarekin egotea, transmisio horretan, eta daukan garrantzia, preso batek azken batean indarra ateratzen badu, hortik ateratzen duelako. Eta deno dakigu, Ibon bezala, euskal preso politikoek kartzelan eramaten duten bizitza, oinarrian sentimentu kolektibo hori dagoela, eta liburua guretzako eta liburu hauek daukaten garrantzia batez ere, mundu hori osatzea, zabaltzea, eta sare horretan modu kolektiboan bizitza egitea. Orain badakizue, orain goledoa da, orain presoak, orain Ibon eta Ibon etzera. Nire ekarpena ez da horren laurdena be eta gutxia beroz, baina bueno, zeo zer nahi neban egin da ingo ez hau. Kordoban zaude larre txoria, oso urrutik aiolan, ta ezin duzu soinu ederrik, sortu adiskide holan. Alanda guztiz bakardadean, zenbat iskribu bertxolan, ta aurrez nola kantari libre, gorozta zein mandiolan, aurki ezazu txioa jaurti, etxe ondoko arbolan. Aurki ezazu txioa jaurti, etxe ondoko arbolan. Eskerrik asko trupoi, eta orain, liburuan hitzaurrea idatzi duena gurekin, Amaia Ereñaga.
Bueno, kaixo guztioi, niri egokitu zait Ibonen gutuna irakurtzea, baina horretik pare bat hitz esan nahi nitun, posible baldin bada. Eta, bueno, lehena izango zen, Irenek deitu ninduenean, horrelako marroi antzeko irutu zitzaidala, poesia Ibonena, zen, nola ingo diot hitzaurrea. Baina gero azkenean niretzat posa eta ore bat izan da, hitzaurra idaztea, eta gero bestaldetik gertatu zaidana da Ibonu Muñoa idazlearekin topo egin dudala. Zenbait olerkietan, gehienetan, baina tonoan nabaritze dio talako heldutasuna, sakontasuna eta benetako idazle baten zena puntu askotan. Gero, bueno, bukatzeko desio bat, guzti daukagun desio bat, urrengo aurkezpena Ibon bertan gurekin egon da dintrauska bat hartzen, eta berdin zaigu udaberria ero neguan izatea, ezta? Nik uste dut berari berdin izango zaiola baita ere noiz den, lehenbait den, hori bai. Eskerrik asko aurkezpenera etortzeagatik. Nire eskerona Ataramineri liburu hau argitaratu didalako. Eta baita ere, gerturatu zaretenoi eta aurreko liburuak zabaltzen ero kuadernatzen aritu zaretenoi. Udaberrian jaio eta maitemindu nintzelako, niretzat aro hau betidanik garrantzitsua izan da. Bestalde udaberria pizkundea da. Natura berriztu eta loratzen du. Berarekin egunak luzatzen dira. Bihotzak pilpiratzen, bizinaia handitzen zaigu. Neguko ajeak osatzen zaizkigu, harinago ibiltzen gara. Udaberri hautzen, arbasoentzat uda eta negua baino ez ziren existitzen, antzerako sentimentuak sentitzen ditugu. Geurean, edozein artistarentzat udaberria etorri edo musa da. Udaberriak zuzenean Euskal Herrira eramaten nau, Eibarrera, Arratera. Eta bere xarmak xasatzen nau gizatasunaz, elkartasunaz, feminismoaz, aberriaz idatz dezadan. Errepresioa, euskeraren egoera, migratzaileen sufrimentua sala dezadan. Maitasuna eta izadia gora ditzadan. Kartzelan udaberriaren argia eta temperatura epela eskertzen ditugu. Horri esker, hormatxoriek alaitzen gaituzte. Enarek hegaldiekin liluratzen. Niretzat udaberria Euskal Herriko askatasunaren metafora da ere, gatazkaren konponketarena. Aurten udaberriak Baionan bakearen artisauen eta erakundearen emozioaren momentua eskaini digu, Halaber korrikarena, aberri egunarena, maiatzaren lehenarena. Udaberri, udaleen bedatzo, primadera, izen polita jaso ditu bizitza delako. Geurean, borroka daitezen udaberria urtaro bakarra izan dadin. Hola, gure herria loratuko da, eta udaberrian biziko gara. Sorkuntza gustora irakuritza zuela opa dizuet, eskerrik asko zuen arretagatik, maitasuna agurtzen zaituztet, sinatuta, Ibon Muñoa Arizmendiarreta, Kordobako espetxean gatibu. Eta dedikatoria badago, gure udaberriari, euskal ieslari, preso eta gaixoei, pakearen artisauei eta elkarbizitzari. Zela, pintxoleiak eta zela, gero liburuak labetik ez zuela ertetzen, eta bar. Eta hori dela eta gure artista gonbidatuekin ere arazoak eduki ditugu, alzutela fetxa baten bestian ezetz, eta atzo arte ez genekiun maite etortzeko moduan izango zenik. Eta orduan, nik atrebentzia osoarekin abesti bat prestatu nuen, espada ere, eta orain maiteren baimenarekin telonero lanak egingo dizkiot. Ondo iritsa bat egiten. Bueno, abesti hau, noski, Ibonentzadikoa, Iboni dedikatua, noski, baina zuentzako ere badakar eskaera berezi bat. Nik uste, jende azkarra zeatela eta segituan konturako zeatela, nondik dikoan asuntua. Si
me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. En el frente de Acondia, primera línea de fuego. En el frente de Acondia, primera línea de fuego. Eskribitzen badaustazu badakizu nun nagoan, infernu labanagoan deabruaren ahoan. Eskribitzen badaustazu badakizu nun nagoan, Kordobako zulo hontan deabruaren ahoan. Madarikatu gintuen, jaio ginen egunean. Barkatu. Madarikatu gintuen, manera ezagunean. Jaio ginen egunean, da kantatzen dugunean. Egarriak enduteko, daukedaz mila edurte. Baso bete metal urte, 25 pake urte, bihotzez maiteatu bihot, ene amatxo lastana, titia emo ustana, isiltzeko diostana. Egia latzi kantatzen hemen ez naiz atrebitzen, hortako ez dut zerbitzen eta ditut eskribitzen. Eskribitzen badaustazu badakizu nun nagoan, Kordobako zulo hontan deabruaren ahoan. Basurtun izan ziraden, eroriak alemanak, eriotzea emanak, hilerrira eramanak. Bilbaon badagoz bandera, gorri eta beilegiak, alandinoz kulegiak, garala epelegiak, Bilbaon ibiltzeagatik, ez nuen galdu Bernikan, orain ezer ez dut nikan, hil nintzelako Gernikan. Eskribitzen badaustazu badakizu nun nagoan, Kordobako zulo hontan infernuaren ahoan. Eskribitzen badaustazu badakizu nun nagoan, Kordobako zulo hontan deabruaren ahoan. Hau baigon. Egunen baten pozez kantari.
Herritik kanpora naramaten eta ez dakit nora. Agur familia, agur adiskide, agur Euskal Herrin osoari. Ez egin negar etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Jazolti baten Euskal Herritik kanpora naramaten eta ez dakit nora. Espero dugu zure antziatela. Eta, bueno, baina bukatu aurretik pare bat kontu esan nahi dizkizuet. Parisetik gatoz, Parisen egon gara, orain presoak eginez, oso ondo ibili gara gainera, ez? Baina, bueno, ondo. Bai, Bakaeraren artizauak, Etxerat, Bagoaz, Sare, han egon gara. Eta orain, urtarrilaren 13an Bilbon daukagu hurrengo erronka. Aurten, Bilbokoak ere zerbait berezia izan beharko luke. Bilboko lelua, hor pare bat kartel badaude jarrita, prest gaude, 0 kilometro hartzen dugu, leluan. Prest gaude, elkarrekin aurrera egiteko, hori esan nahi dugu. Elkarrekin aurrera egiteko, prest gaude. Eta 0 kilometro, Euskal presoak, Euskal Herrira. Eta beti gure lelo txapela, giza eskubideak, konponbidea eta pakea. 0 kilometro diogu, egun hauetan, bueno, aspaldian isili daude, baina ibili dira hor, 250 kilometro gora eta 250 kilometro bera eginez, eta benetan, ez zaigu inundik inora zentzuzkoa iruditzen, 250 kilometro horiekin ibiltzea horrela, Zabaian, Euskal preso guztientzako leku nahikua egonda, ez? Hori aurretik. Por cierto, besarkada bat hemendik, Ikerri, Zabaian daukagunari. Aurten, Bilbon gogoratuko ditugu, urrun daudenak, gaixorik daudenak, salbuespeneko legedian daudenak, danak, horiek noski. Baina, batez ere, gogora ekarri nahi izan ditugu, kartelian ikusten duzuen bezala, umeak. Motxiladun umeak deitzen diogu. Asteburua funda, asteburua etorri, bidian milaka kilometro, egundaka eta milaka kilometro egiten dituzten horiek, multikirolak eta lagunarteak eta albo batera utzita. Horiek ekarri nahi ditugu plazara eta horien egoera salatu nahi dugu. Urten inflexio punto bat izan behar du. Nik uste ikasgaia badaukagula. Begiratu Kataluniara, begiratu iparraldera. Dano dakigu hemen egoera ez dela berdina. Baina bidea hortik jun behar du. Gizarte hau aktibatu behar dugu, giza eskubideen alde, guztion giza eskubideen alde. Eta hor presoak ere sartzen dira. Eta hortan dano daukagu zerregina. Aurten, edo datorren urtean hasieran, danok saiatu behar dugu, geure lagunak, geure familia, geure inguruko guztiak Bilbora eramaten. Eta aspaldian pixkat beheraka datorren hori, berriz ere goruntze egiten duen, eta noizbait bukatzen dugun gure presoen historia honek. Eskerrik asko den hori, Bilbon ikusiko gara.
Ez nau beldurtzen erorotzeak, ez nau larritzen neguak, itzulgabeko bideak, ja ez nau ikaratzen. Bakardade bortitzenak berriro ez nau itoko.